Bueno, pixka nire bizitza, ez da, nire futbol ibilbidea, eta futbol ibilbide hortan gertatutako anekdotak, eta anekdotez gain izan dituen osasun mental arazoak ere bai, ez da. Gustatzen zaite humore erabiltzea gauza horiek ere transmititzeko eta normalizatzeko. Publiko asko onda, jende asko onda, eta jende ustot gustura ondala, eta nire oso gustura noa Eibartik. Oso interesgarri iruditzen zaite, olako sareak sortzea, kasuntan enpresa sareak, babeslen sareak, sare horiek jostea. Nire kasuan gainera nirekin kontaktu izana klubak, Eibarrek, olako emanaldi bat emateko. Urte askotan futbolari izan nintzen eta Eibar futbol taldea eta nire bizitzak ezian sekula gurutzatu futbolari bezala, eta begira, orain 15-20 urte geroago, klubak Eibarrek kontrataten kasuntan humorezko monólogo bat egiteko, Eigo Eibartara izan da gainera alboko herriko izan da, posgarria izan da niretzat. Me parece un sitio muy importante para conocer a las empresas de la comarca y juntarse buscar un sitio en un espacio donde sea fuera del negocio para estar con otras empresas, conocer lo que hacen, conocer los dolores o las necesidades o lo que pueden estar pasando y poder compartirlo entre todos y poder llegar a soluciones. Había visto trozos en internet de su monólogo, me parecía muy interesante, muy gracioso y bueno, ha sido un evento creo que muy multitudinario y en el que nos hemos pasado muy bien. Aurtengoa eta guk pasa ditugun 2 urteak zuekin oso atsegingarriak izan diala. Ekintza oso desberdinak egon diala, dinamika oso politxekin, enpresen artean ere gainera ikusi da landu nahi izan dezuela batez ere elkargune hori, eta printzipalki eta eventuak eta ikusita eta ekintza politxak izan diala ikusita edo zein animauko nuke zuekin kolaboratzera edo honetaz parte izatera.